Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan ez ezagun bakarreko inekuazio sistema hau ebatziko dugu. Eta zer egin behar dugu inekuazio sistema bat ebazteko? Inekuazio bakoitza bere aldetik ebatzi, bai? Behin inekuazio bakoitzaren soluzioa daukagunean, soluzio multzo horiek alderatuko ditugu eta amankomunean dauden balioak izango dira inekuazio sistema osoaren soluzioak. Bale, hasiko gara lehenengo inekuazioa ebazten. Eta horretarako badakizue lehenengo atalean utziko ditugula ez ezagun guztiak eta bigarren atalean gai askeak. Beraz, gai aske hau beste atalera pasatzeko, hemen gehitzen dago, beste atalera pasatuko da kentzen. Bi izan. Eraiketa egiten dugu, -2. Orain iza, bakanduko dugu, bai, bia pasatuko da zatitzen beste atalera. Beraz, isaren balioa, -2 zati 2, -1. Gero beto alderatzeko soluzioak, idatziko dugu baita, irudikatuko dugu baita soluzioa era grafikoan, bai? Orduan, zenbaki errealen errozuzenean, -1 hemen jartzen dugu, bai? Hemen egongo ditzateke minus infinitoa, eta zeintzuk dira inekuazio honen baldintzak betetzen dituzte zenbakiak? -1 eta -1 baino handiagoak diren zenbaki guztiak, bai? Beraz, -1 barne eta -1-etik plus infinitora, bai? Bale, bigarren inekuazioa, hemen kopiatuko dut. Aurrekoan bezala ez ezagun guztiak inekuazioaren atal batean eta bestean gai askeak. Eraketak egiten ditugu, -1 kenbi -3 eta inekuazioari izari minus hori aldatzeko, bai, plus bilakatzeko, biderkatuko dugu inekuazio osoa bider -1. Beraz, inekuazioaren ikurra aldatuko da, bai? Isa bider -1 isa -3 bider -1 3. Aurrekoan bezala, orain irudikatuko dugu zenbaki errealen lerro zuzenan soluzio hau, bai? Zeintzuk dira inekuazio honen baldintzak betetzen dituzten zenbakiak? 3 baino handiagoak diren zenbaki guztiak. 3 kanpo, bai? Beraz, hemen 0, 1, 2, 3. 3 kanpo, beraz, borobitzoa zuria, eta 3tik plus infinitura, ez da? Bale, orduan, orain, aztertu behar ditugu bi soluzio hauek, bi soluzio multzo hauek. Eta zer da ikusten duguna, zeintzuk diran amankomunean dauden zenbakiak edo balioak? 3tik plus infinitora, baina 3 kanpo, bai? Beraz, zein izango da inekuazio sistema honen soluzioa? Plus 3tik, 3 kanpo, plus infinitora. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.